gertatzen da hemen? Norbait sustatu da seguro, Benetan? Lasai, ez zer gertatzen, Nola? Aizu baina zer duzu Txiribiton? Zer? Triste zaudela zuen agurra delako? Txiribiton, debekatuta duzu triste egotea, Ez alduzu ikusten Euskal Herriko haurtxo guztiek asko maite zaituztela, ez da? Horixe maite zaitugula Txiribiton. Atenzione, Ambrosio eta Ixone! Ara, Txiribitonek eta biok, zer antolatu dugun! Ostatu nagusia, zerbizio esmerrato! Aixue, gure erretiroa dela eta krisia dela eta nola baitatera beharko dugu bizimodua. Beraz badakizue, zuen familietan ospakizunak dituzuenean, ona etorri! Eta ez dituzuenean, ere bai! Narratx, nabilda arratx, narraskerian nabidegun eta arratx, ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Hei! Lehenengo xikin dut ondoren garbitu, txispon! Txiriton, zein da gure leloa? Ez babolio, txirri leloa duk, bai, leloa duk, babolioa ere bai, bezala. Baina zein den gure eslogana esan nahi diat. Horixe, ostatu nagusia, zerbizio esmerrato! Kaixo, Karabaixo eta kompainia. Zertan zabiltz? Ostatu nagusia! Mirrita Txiribiton, ez didazu esango, ostatu bat antolatu duzuenik. Ostatu nagusia, zerbitzu esmerrato. Baina hori ezinezkoa da, Mirri. Zuen gana ez da inor etorriko bazkaltzera. Afaltzera etorriko dituko orduan. Ez da posible, zueko zuen arratxak zer. Begira. Proposamen bat egingo dizuen Mirri eta Txiribiton. Begira, ni izango naiz zuen lehenengo bezeroa. Eta ondo ematen badidazue, publizitate polita egingo dizue. Irekin hasi eskero, gaizki hasiko gaituk. Mirri eta Txiribiton, nik zuen onerako esaten nuen. Hoi zuentzat, master bat egitea bezala izango da. Esan, bai...
bai! Ja, Txiribiton, Kito! sukaldera, servicio es más rato! Ah, Mirri. Tira, Mirri, eman buelta aulki honi mesedez. Oh. Aulkieri, buelta eman da. Mirri, nik ez du nahi, aulkiaren inguruan buelta bat ematea, baizik eta aulkia alderantziz jartzea, hori nahi dut. Topila, ze kapritxo bereziak dituen, bezero honek. Horrela esaterako, Ez, Mirri ez. Aulkiari buelta eman da, aulkia maiari begira jartzea. Hain zuzen ere, onelaxe, gutxi gura bera. Hau nahi nuen. Servicio es berrato! Eta orain, janariak zerbitzen hasiko Stop, Mirri. Goi mailako ostatuetan, lehendabizi bezeroari karta ekartzen zaio, bezeroak aukera dezan. Bena, Txiribiton, servicio es berrato gure bezeroarentzako karta! Baina ze karta klase da hau, Mirri. Pilas, barajako kartak, Euskaldunak, Heraklio Fournier Gasteiztarrak, Ik, horietako bat aukeratu. Eta batek urrea ateratzen baduk, jaten emango diegu. Bestela, baraurik. Mirri. Ez da karta klase hori nik nahi dudana. Karta da janarien zerrenda azaltzen dena. Ez didak esango, zuen ostatunetan onelakorik ez duzuenik. Ez. Ekarri bakarta. Ez. Ze harpa jo nahi didak, ala? Ez. Ekarri bakarta. Ez. Baina inzaila da karta kartzea. Ez. Ekarri bakarta. Ez. Mirri. Ez. Mirri! Txirriputxi laxa, ki ba piano basano eba lontano. Esan dia lehenago ere, ez zaukiago horrelako kartarik. Tira, ekarri zikera sopa arrunt bat. Txiribiton, servicio es berrato gure bezeroarentzako, sopa! Txiribiton, kontuz! Usaino du, bai. Sopa ederra. Baina, sopa honek kiskali egiten du. Mirri! Txiribiton, servicio es berrato, sopa kiskali egiten di! Txiribiton! Kontuz! Txiribiton! Zuek akabatu nahi nauzue, ez da, Mirri? Ez, Txirriputxi, zaurituta utzita konformatzen gaitu. Eskatu beste zerbait eta gustura geratuko aiz. Zerbitxio ez mirriato daukazue zuek. Aragirik balduzue, okela. Txekor bat erosi berri diagu. Ekarri bada, haragi xerra. Txiribiton, servicio es berrato gure bezeroarentzako, haragi xerra! Baina zer da hau? Txekorretik geratzen zaigun bakarra, beste guztia Txiribitonek jandik.
zerbitzu esmerrato, goseak akabatzen nago eta oraindik ez dut deus probatu. Ba, duzue postrerik, zigira? Etxeko natila! Ekarri ban etxeko natila. Txiton, zerbitzu esmerrato, etxeko natila! Itxura hona dute. Mirri! Natila ustela dago hau oso txarra dago. Xoragarrizok. Oso txarra dago. Txiribiton, dastatzaile ofiziala iaiz. Dastatu? Oso txarra dago, kontxo! Txiribiton, zerbitzu esmerrato. Oso... Mirri eta txiribiton, ni banoa hemendik! Txirriputxi, oraindik ezin duk hemendik aldegin. Ide otorduari zerbait falta zaiok eta... Ez du desteri nahi eta gratis izan da ere, bano! Hemen gratis ez zauk ezer. Txiribiton, zerbitzu esmerrato, kontua! Kontua! Rajoiren bez eta guztiz! Zerbitzu esmerrato, Mirri eta txiribiton utziko ditut nik, akabato! Ara gure zaharrek utzi diguten lardaskeria. Gezurra ematen du. Mirri eta txiribiton, hau dena garbitzen lagundu behar diraztu, Dena txokon utzi arte. Ja! Nola? Agur, Aizue, baina... agur, Mirri eta txiribiton mesedez! Txiribiton mesedez! Ai, Mirri! Ai, txiribiton mesedez! Aizue, bikote! Naiz txirri! Begira, dizkideok. Bi kalamidade hauek iztutzen lagundu behar didazue. Ados? Bai? Pentsatuko dute kakusain gaiztoa naizela eta susto galanta emango diet! Kakusainen usain txarra ere jarriko dut. Ea! Ea! Aixue, ez dago eskubiderik, Behin zailara bisitan etorriko, eta ala trumoiak, ekaitzak euria, desastre! Arrasoi potolon, hemen kakao saia dago, Eta ni badaki zein izan den, Asier Puskarrero! Ferrez!
Arratsaldeon, Mirrita Txiribiton, potolon, tolon. Txirri, bahituta daukat intxortako mendian. Eta nik agindutako guztia bete beharko duzue? Zuen lagun, zuri nazkagarria berreskuratu nahi baduzue. Bestela, ez duzue Txirri, inoiz berriro ikusiko. Barkatu, nola ez dugula Txirri inoiz berriro ikusiko? Potolon! Juhu! Mirri eta Txiribiton! Pizporre gutxiago, Bestela, Txirrirekin batera, intxortako kobazulora eramango zaituzte. Kakuxino, xere egin behar dugu. Ekarri dazue, auki eder bat nik lasai atxeden arreztan. Bish, tirititin, titin. Bat, bi, eta hiru! Nahikoa da! Zer da hori? Ez zuten alduzu hori, Zer? Euli bat! Eulikopteroa! Akaba ezazue! Azkar, Mirrita Txiribiton, akaba ezazue! Aizue! Nahikoa da! Aizea behar dut, aizea. Emaidazue, arnaz apur bat. Anda, Txiribita. Anda, Mirri. Anda. Mesedez, Mirrita Txiribiton, ez ziliteke! Kakusain bera ere desesperatuko zenukete! Bera, baina Txirri duk eta eskakusain. Lasai Txiribiton, badakit Txirrispio nola suspertu. Txirrispio moñoño. Baina iaiz eta inguru hauetako artistarik handiena ez da? Benetan? Bela, bestela ez da animatuko. Benetan, Mirri? Noski! Eta argi eta garbi usteko, horixe aldarrikatzen duen kanta egingo dugu denok batera. Badakit. Paristik natorren artista bat naiz ni! Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik atorren artista bat daixi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. danborra nik jotzen dut. Prom prom prom, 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 prom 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 prom. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik atorren artista bat daixi.
ondo jotzen dut. Baita guk ere. Biolina ni jotzen dut. Tiriri, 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 tiriri. Prom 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 prom. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik atorren artista bat aixi. Ondo jotzen dut. Baita guk ere. Turutanik jotzen dut. Tururu, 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 tururu. Tiriri, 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 tiriri. Prom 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 prom. Jopelas, hau da txesagurea dudana. Importa zezue hemen egiten ba... Hemen. Hoize, hemen zein dut, Hemen txesaitegatik ere ordaindu behar da. Kaixo Mirri, zer? Nire azken asmazioarekin liluratuta ez da? Komuna asmatzeare. Hau ez da komuna, Mirri. Hau nire azken asmazioa da. Txirri maton. Argazki makina automatikoa. Argazki makina, Madein Korea, ziur. Ez da Korearra. Euskal Herrian burutua egina eta bukatua dago. Baina ez da argazki makina arrunt bat. Entzun ze virtute dituen. Begira. Bat. Martin Parrat. Nire makinak 3 segundutan egiten ditu argazkiak. Bat, botoia sakatu, bat, 2 eta 3 kontatu eta ale hop, argazkia bizta. 2. Martin Biurri. Nire makinak ez ditu argazki arrunt txikiak egiten ez. Argazki liluragarriak, ederrak eta batez ere, haundiak egiten ditu honelako haundia. Eta 3 kolkoa bete diru. Nire makinak doain egiten ditu argazkiak. Ordaindu gabe, gratis de balde, xosik ere ordaindu gabe. Ikusi nahi alduzuen nola da bilen? Bai, ikusi eta ikasi ba. Begira, lenda bizi lehiatilaren aurrean eseri. Ondoren, zeure aurpegirik onena jarri, botoia sakatu, eta kontatu nirekin. 1, 2 eta 3. Oh la la! Zeinen dotore atera naizen. Ikusi nire argazkia. Erre Konstantinopla, txirriputxi. Justin Bieber ematen duk. Ba, Mirri, nola da bilen badakik, beraz, hor daukak aukera ikere argazkia ateratzeko. Bitartean ni zailako lagun bati hau opari egitera noakio. Gero arte! Ikusi duzu, Dita batea hundia, erondara. Beraz, txirri bezalako zozomikote plastamaria, nolako edarratera duen? Ni naizen moñoño eta preziosoarekin, naizue. Nola terako nagoen, Zoragarri. Ea, badakin dola egin beharren, Aurreneko gauza, hemen, horrela eseri behar da, ezta? Horrela, orduan. Horrela. Banekien,
zuen gaitasuna probatzeko ere nintzen, Horrela... Botoia sakatu! Eta orain, 1, 2, eta 3 kontatu! Txirrin askalarrezik inozon horrek berriro ere ziria sartu dit! Bai, nire eguneroko pilates saioan ari ninduan. Txiribiton! Ara! Nire azken asmazioa! Mirri maton! Bai, horre bestela jartzen dik, baina akaz fotografikoa duk. Esango dian no dabilen? Argazki makina berezia duk, argazki handiak ageratzen ditik. Bere alako batean, bat 3 kontatu eta listo. Eta doan sosik ordaindu gabe. Aterez, probatu nahi? Segi! Hau ikustekoa izango da, Txiribitonek, 1, 2, eta 3 eta potodon! Potodon izango da. Jarri, sakatu. Oi! Eta bain, 1, 2, 3 eta potodon! Potodon? Txiribiton! Zeinen dotore atera izen! Atletikeko izarra dirudik, Fernando Amorebieta bera. Dotore, politja. Ze mirri, eta ez aldaukak argazkirik. Ni pentsar. Baina mirri honelako aukera izan eta aprobetxatu nahi ez? Txiribitonei, atera dio, ba? Lehenago izango zen nire akaz bat, agian nuen ondo sakatuko botoia? Txiribiton Amorebietaren antzarekin atera badu, ni gutxenez, Ander Herrera bezain moñoño aterako nahu, ezta? Probatuko dut? Nahi. Ai, ez dakit ba, berrio txusagurea datorkit. Egingo aldut argazkirik. Ai, eta ateratzen bada, moneta. Egingo dut. Bat, 2, eta 3 kontatu, eta espadeko makurtu. Mirri, zen dotore... Begira, Txiribiton. Zein guapo atera den Mirri. Moñoño eta prezioso atera naiz. Bai, Mirri, ia izen bezalako xia. Iguala. Noski, hain naiz fotogenikoa. Bai, oso fotogenikoa. Batez ere belarriaren partetik. Begira Mirriren erretratu berria. Astoaren abiada, arre asto denok. Astoaren abiada, arre asto. Vitoria, hau arrantza dotoria. Vitoria, hau arrantza dotoria. Triste nago. Mirri, ez duk horrela jarri behar, motel. Triste nago. Mirri, txantxa bat besterik ez duan. Txantxa? Bai. Hori bai, txantxa naskarri eta zitala gainera, Belas, hemen gaudek. Euskal publikoaren aurrean gure esken agerpena egiten, eta zuek arro eta moñoño agertzen zate denean, irabazte eta irabaztun. Dena ondo atertzen zaizu eta Mirri zer, Mirri dena gaizki ateratzen zaizok. Denetan galtzaile, ze oroitzapen izango dute Euskal Haurtxoek Mirriren gandik, Galtzaile bat naizela, dena gaizki ateratzen zaidala. Triste nago.
Mirri, mesedez, zer nolakoak esaten dituzun? Ez dut horrelako baldarkeriarik berriro entzun nahi. Mirri da munduko pailazorik moñoñoena, eta beti izango da horrela. Ziur? Bai noski, Mirri, bai noski. Mirri, euskaldun guztiek zure oroitzapen ederra izango dute. Eta gainera, etzarete guzti joango, horrezko jatorrak utziko dituzue. Juniorrak. Eta pentsiorik izango aldugu, krisiaren kontu honekin ez dago bat ere garbi, Mirri, ez ondatu honelako momentu zoragarri hau. Horixe, ez da dira